Anaitasunako infantil neska gara eta otsailaren 11an inklusiboaren festara gonbidatzen zaituztegu. Sanjungo tabernaren partetik, otsailaren 11ako futbol festara gonbidatzen zaituztegu. Hola, Maria, buenos Anaitasuna infantil txiki gara eta otsailaren 11an inklusiboaren festara gonbidatzen zaituztegu. Anaitasuna orezko juei mutia gara eta otsailaren 11an futboleko inklusio festara invitatzen zaituztegu. Anaitasunako horrezko kadetik batzuk, Otsailaren 11an txemeren inklusioko festako gonbidatzen zaituztegu. No preferentin partez, otsailaren 11an inklusioan festa gonbidatzen zaituztegu. Anaitasunako kadeten eskak otsailaren 11an inklusibo festa gonbidatzen zaituztegu. Anaitasunako lehenengo infantil gara, otsailaren 11an inklusibo festara gonbidatzen zaituztegu. Anaitasunako lehenengo taldin partez, otsailaren 11an inklusio festa invitatzen zaituztegu. Lehenengo kadetik batzuk, otsailaren 11an inklusio festa invitatzen zaituztegu. Anaitasunako juvenil preferentzia batzuk eta otsailaren 11ako inklusio festa invitatzen zaituztegu. Gu anaitasunako horrezko infantil gara, Eta otsailaren 11an inklusio festa gonbidatzen zaituztegu. Anaitasunako alegine batzuk, otsailaren 11an invitatzen zaituztegu inklusio festa. Aupa nahi! Aupa nahi!